tortilla. Eta postrea, melokotoia. Honekin. Da. Bigarren platerra salchicha. Eta hirugarren platerra barrubia eta natarekin. Honegi! Etxera ulukazo deitzen da. Hau da gure menua. Lehenengo platerra sopa. Bigarren platerra arraina. Postrea izozki. Honegi! Zara deitzen da. Hau da gure oso ondo. Bigarren platera Postrea barrubia. Honegi! Mundu jatetzea da. Hau da gure menua. Lehenengo platerra sopa. Bigarren platerra lasaña. Eta hirugarren platerra sandía. Honegi! deitzen Deitzen da.